Inguratzeko zerrarekin lanean entretenitzen da. Esate baterako, marko txiki bat egin du bizpahiru gautan. Harrituko zara zein polita den. Bere gelan daukazintzilik. Irekitzen duenean ikusiko duzu. Aizuta, eskerrak etorri zaren arduradun jauna. Guk ezingo genion atea irekiarezi. Egoskor hutsa da, eta inondik ere ondoezik dago, goizean ukatu badu ere. Banoa, esan zuen Gregorrek astiro eta pentsakor, zirkinik egin gabe, solasaldiaren hitzik ere eskaltzeko. Nik ere ez dut beste azalpenik, Andrea, esan zuen arduradunak. Ez alda ezer larririk izango. Dena dela, negozioen munduan gabiltzanok, zorionez edo zoritxarrez, nahi duzun bezala, ondo ez harinak gainditzen jakin behar dugu, negozioaren onerako. Arduradun jauna sar daiteke zure gana, galdetu zuen aitak, luze iritzirik, berriro atea joz. Ez, esan zuen Gregorrek. Ezkerreko gelan isilune desatsegin bat egon zen, eta eskuinekoan negarrez hasi zen arreba. Arreba zergatik etzen besteekin elkartu ordea. Ohetik jaiki berritan janzten hasi gabe egongo zen, eta zergatik ari zen negarrez. Bera jaiki eta arduradunari sartzen utzietziolako, lanpostua galtzeko arriskuan zegoelako, eta ugazabak berriro ekingo zielako gurasoei lehengo eskakizunekin, kezka horiek alferrikakoak ziren oraindik. Gregorrek bertan jarraitzen zuen, eta ez zuen bere familia abandonatzeko inongo asmorik.